izateko Euskal Herri bat nahi duten hainbat eragile sozialek, sindikatuk eta alderdi politikok Eusko Jaurlaritzari eskatu diote amai dezala euren aurkako jazarpen estrategia. Manifestu bat kaleratu dute gaur Gasteizko Andre Maria Zubiriaren plazako galerian egindako agerraldian. Amaiur Egurrola Ernaiko kideak irakurri du dokumentua manifestua sinatu duten eragileen ordezkaritza bat atzean zuela. Bertan izan dira besteak beste Garbiñe Aranburu Lab sindikatuko koordinatzaile orokorra edo Oraitz Saez-Tegilaz EH Bilduko legebiltzarkidea. Egurrolak esan du geroz eta ohikoagoak bihurtu direla Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak protesta sozialen aurka egindako erasoak. EAJ eta EH Bilduk bat egin dute berriro erabakitzeko eskubidearen eskaeran oraingoan Araban. Aurrena Gipuzkoan eta ondoren Bizkaian egin zuten moduan, lurralde horretako batzar nagusiek erdibideko zuzenketa bat onartu dute alderdi abertzalen botoi esker, non eskatzen baita Euskadiren eta Espainiako estatuaren arteko harremanaren estatus politiko berriak elementu berezi eta nagusi gisa hartu beharko dituela Euskadi nazio gisa aitortzea eta erabakitzeko eskubidea. Juan Maria Burto alkateak urteetan errepikatu duen arren Bilbon oraindik ez dagoela arazorik turismoarekin, azkenean udal gobernuak horren inguruko neurriak hartzea erabaki du. Hiri antolamenduko plan orokorraren aldaketa bat abiaraziko du pisu turistikoei dagokionez eta bitartean hiri osoan lizentzia berrien emakida etengo du. Gobernu batzordeak urriaren 30ean hartutako erabakia da eta atzo argitaratu zen Bizkaiko aldizkari ofizialean. Gabon guztioi, Euskal Herriko hainbat alorretako 32 eragilek manifestua sinatu dute Ernai antolakundearen alde, 133 kidek Galder, Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzearen aurkako ekimen batzuetan parte hartzegatik jasotako isunen ondorioz aberazitako prozesu judizialarengatik elkartasuna adierazteko. Gainera, mugimendu sozialek bizi dugun egoera problematizatzeko eta salatzeko ere elkartu dira. Egoera hau Euskal Herriko hainbat eragile sindikatu eta oro har mugimendu sozialek bizi dugun egoera problematizatzeko eta salatzeko baliatu nahi dugu. Ernairen aurkako auzi hau ez dugulako uste egoera isolatu bat denik eta Euskal Herrian mugimendu sozialen aurka dagoen jazarpen estrategia oso baten katebegi bat baino ez delako. EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuetarako bigarren proposamena eman zuen ezagutzera atzo. Nerea Kortajarena Gasteizko Legebiltzarrean koalizio subiranistaren bozeramaile denak eman zituen honen inguruko xehetasunak. Euskal Herria Bilduren aurrekontu hauetarako bigarren proposamena, ez? Bueno, da proposamen bat realista eta proposamen bat zehatza. Esango nuke dela, politika neoliberalen porrota bezain realista den proposamen bat, eta politika horiek herritarrek bizitzan dituzten ondorioak bezain zehatza den proposamen bada. Guk ondorioz trasladatu dieguna, dokumento bat trasladatu diogu Jaurlaritzari, eta dokumentu horretan planteatzen dioguna da, etxe bizitza arloan, zaintzaren arloan eta soldaten arloan, politika publikoak zuzentzeko, hoietan aldaketa estrukturalak bultzatzeko planteamendu bat egin diogu. Iruditzen zaitugulako hauek direla politika neoliberal horiek gehien egindako sektoreak, eta baita ere planteamendu bat ulertzen dugulako momentu honetan ezinbesteko dugula, beharrezkoa dugula erreforma fiskal sakon bat egin ahal izatea.
Trasladatu dugun proposamena ez da ajusten inguruko proposamen bat, ez da aldaketa, proposamen bat, aldaketa txikiak edo handiagoak planteatzen dituen proposamen bat, ez da hori, da herritarrek dituzten arazoei politika publiko konkretoetatik erantzun ahal izateko proposamen bat. Imanol Pradales, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria ere mintzatu zen atzo aurrekontuen inguruan. Irrati publikoan egindako elkarrezketan, Pradalesek Bilduk Euskal Autonomia Erkidegoan Nafarroan duen jarrera bera balu, adostasuna posible izango litzatekeela adierazi zuen. Oposizioko alderdiekin aurrekontuak negoziatzen ari da Eusko Jaurlaritza, Bilduren txanda izango da gaur, baina bien bitartean, Pradales lehendakaria mesfidati agertu da Bilduren jarreraren aurrean. Nahiko nukena da ikustea Bilduren jarrera eta edukietan Nafarroan jokatu duen papela Euskal Autonomia Erkidegoan ere jokatzea. Nik esan nuen legebiltzarrean Iruñako azokan kilo presupuestarioa eta Gasteizko azokan kilo presupuestarioa berdinak izango dira, alazia berdin izango. Jarreretan eta edukietan berdintxu hariko balira, nik uste dut adostasunerako aukerak egon daitezkela Bildurekin. Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan esan ditu hitzok Pradales lehendakariak, hitz handietatik ekimen zehatzetara igarotzeko eskatu dio koalizio abertzaleari eta epe luzera bakarrik ez, eguneroko beharrei begiratzeko. Hala ere, zintzoki aztertuko dituztela alderdietako ekarpenak iragarri du Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Zerga erreformaz ere mintzatu da positibotzat hartu ditu Eusko Jaurlaritzako osatzen duten alderdiek adostutako akordioak eta horri ezetz esatea zaila izango dela nabarmendu du. Alderdi politiko bakoitzak erabaki beharko du. Hor daude 3 alderdi, niretzat eta edukiak ikusita etzai bat ere errez eitzen, ezetz esatea gazteentzako etxeak erosteko zein alokatzeko neurriei ezetz esatea. Enpresa txiki eta kooperatibentzako jartzen diren neurri fiskal positiboiei ezetz esatea. Konsiliazioari ezetz esatea, transizio berdeari ezetz esatea. Ez dut uste hain erreza izango denik guztia justifikatzea. Pradalesek esan du oraindik eskualdatzeke dauden eskumenei buruz itxaropentsu dagoela eta gobernu akordioan jasotakoa betetzeko konpromisoa berretsi du. Nazio eraikuntzan aurrera egiteko aukera ikusten du lehendakariak zentzu horretan. Azkenik Pradalesek kezka agertu du euskararen aurkako oldarraldiaren aurrean eta azpimarratu du erronka ez dagoela bakarrik administrazio publikoan. Erronka ez dago euskalduntze prozesuan eta euskal administrazioan bakarrik. Niretzat erronka, euskararen erronka, dago eskoletako patioetan gure umeek eta gazteek, nahiz eta euskaraz ikasi erderaz aritu eta aritzen badira, lan munduan, enpresen munduan, komunikabideai begira edota aisialdian. Hor daukago erronka benetan. Jauzi kualitatiboa eman behar dela nabarmendu du lehendakariak eta euskalgintzarekin eta euskalgintzatik kanpoko eragileekin adostasuna bilatzaren alde agertu da. 2025ko aurrekontuekin jarraiki Arabakoak ere onarpenaren bidetik doazela dirudin. Ramiro González aldun nagusiak aldundia Bildurekin eta elkarrekin alderdiekin gauzatzen ari den negoziazioak ongi doazela jakinarazi du. Arabako aldun nagusiak Ramiro Gonzálezek aurrekontuen negoziazioa bide honean doala adierazi du Foru Gobernu Kontseiluan. Foru Gobernuak elkarrekinekin eta Bildurekin izaten ari dituen elkarrizketak azpimarratu ditu Gonzálezek.
eta azaroaren 15erako aurrekontu akordioa izatearen aukera maigaineratu du. Hay, desde luego, una voluntad por parte del Gobierno foral de negociar con todos y todas. Siempre se ha mantenido esa voluntad de negociar con todos y todas. Y ahora mismo con quienes estamos hablando de forma, digamos, más intensa es con el Elkarrekin y con EH Bildu, con quien también estamos conversando. En todo caso, el viernes el Gobierno foral aprobará un proyecto, ¿no? Tendríamos tiempo después también para seguir trabajando el acuerdo. Lo importante es que haya acuerdo, lo importante es aprobar un presupuesto acordado antes de que finalice el año. Peperekin negoziazioak ezeztatu ez dituen arren, Gonzálezek adierazi du Alderdi Popularrak nahiago duela aurrekontu proiektua ezagutu ondoren negoziatzea. El Partido Popular no se niega al acuerdo, no se niega a negociar, pero prefiere hacerlo una vez presentado el proyecto de norma foral. Gauzak horrela, ahaldun nagusiak eta era berean batzar nagusietako Elkarrekinen bozeramaile den David Rodríguezek alderdien arteko elkarguneak azpimarratu dituzte. Estamos trabajando intensamente con Elkarrekin Araba, que ha presentado una propuesta seria, realista, basada en las cuestiones que más le importan a esa formación política y en las que quiere trabajar. Estamos trabajando intensamente con el Gobierno foral en una mesa de diálogo y de negociación. Esta mesa avanza bien, tengo que decirlo. Estamos llegando además a puntos de encuentros muy importantes en temas fundamentales como es la vivienda, puntos de encuentro que además entendemos que son muy positivos. Rodríguezen esanetan etxebizitza, zaintza, osasun mentala eta garraio publikoa dira jorratzen ari diren gai nagusiak aurrekontuekiko adostasun batera iristeko helburuarekin. Lizarran pasaden larun batean herriko festetako txosnen aferaren inguruan ikertzen ari diren pertsonei euren elkartasuna adierazi nahi izan zieten. Izan ere, pasaden astean udaltzaingoak deklaratzera deitu zituen 27 herritar aurtengo jaietako protesten harira. Festa girok deituta, Lizarran elkarretaratze jendetsu bat egin zuten asteburuan, instituzioen autoritarismoa gelditu elkartasuna Lizarrako 27 gazteekin lelopean. Joan den astean, Lizarrako udaltzaingoak 27 pertsona deitu zituen deklaratzera, jaietako leheneguneko protestarekin lotuta. Jendetza batek San Pedro Elizatik atera ondoren, udalbatzak Bajadika del Puy famatua jeistea eragotzi zuenean. Aurten udalak Lizarrako txosnak debekatu ditu. Txosnagunea autobus geltokiko aparkalekutik Los Llanos parkera toki aldatzen saiatu zelarik. Honen ondorioz, mobilizazioak egin ziren udalaren erabaki autoritarioaren aurka. Bajadika del Puy ekimena gatazkatsuena izan zen eta hortaz, poliziak 27 gazte deitu zituen deklaratzera eta momentu honetan haiek ikertzen ari dira. Festa girok seinalatu duenez, UPNek jarrera autoritarioarekin jarraitzen du eta Lizarraldeko herritarrek borrokan jarraituko dute honen aurka. 27 gazteen auziaz gain, Txoskin Panpinak jasan duen boikota salatu dute ere. Panpina festa giroren ikurra da eta identifikatzeraino iritsi dira. Beraz, herritarrek bat egin dute udalaren autoritarismoarekin amaitzeko. Urteko emakume bat eta haren biloba kaleratu zituzten atzo Erandioko Astrabudu auzoan. Uribe Kostako etxebizitza sindikatu sozialistak mobilizaziorako deia egin zuen, etxegabetzeari aurre egiteko eta 2 pertsona atxilotu zituen ertzaintzak. Horren ostean sindikatu berak elkarretaratzea antolatu zuen atzo arratsaldean egoera gaitzesteko asmoz.
Etxebizitza eskubidaren aferan Nafarroara goaz, izan ere manifestaziorako deia egin du etxebizitza sindikatuak Iruñean datorren azaroaren 28-rako. Arituk eta Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak prentsaurrekoa eskaini dute azaroaren 28an Iruñean etxebizitza eskubidearen alde negoziazioarekin amai dezagun lelopean egingo den manifestaziora deitzeko. Martxa arratsaldeko 7etan abiatuko da Errekoleten plazatik. Izan ere, Euskal Herriko etxebizitza sindikatu guztiek abenduaren 14an Bilbon antolatu duten manifestazioaren aurrekoa izanen da. Salatu dutenez, etxebizitza momentu honetan negozio bat da, eskubidea izan ordez, non lehentasuna ematen baitzaio gutxi batzuen irabaziari, langile klasearen oinarrizko bizibideak eskuratzeari baino. Langile klasearen pobretzea ematen ari dela gaineratu dute sindikatuek, etxebizitzaren problematika erdimugan jarriz. Honen arira urgentziazko neurriak hartu behar direla gehitu dute. Horregatik, elkartu ginen dolaste gutxi Bilbon, Euskal Herriko etxebizitza sindikatu guztiak, mobilizazio orokor bat deitzeko Euskal Herri mailan Bilbon abenduaren 14an. Honetaz gain, Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialista eta Arituko etxebizitza sindikatua elkartu gara mobilizazio bat deitzeko, hemendik aste gutxi barru, azaroaren 28an, Iruñeko kaleak betetzeko uste dugulako Nafarroak badituela bere berezitasunak eta bere aldarriak ere plazaratzeko. Alderdi politikoen proposamenak antzekoak direla kritikatu dute, eta politikarien eta enpresarien arteko traturik ez dutela onartzen esan dute. Beraz, dei egin dute bai azaroaren 28ko, bai abenduaren 14ko mobilizazioetara parte hartzeko. Bilbon euskaraz bizitzeko oztopoak salatzeko ekimena gozatu zuten atzo Guka mugimenduak Deustoko metro geltokian. Herri mugimenduetako kidek eta euskaltzale aktivistek osatutako taldea da Guka eta Bizkaiko hiriburuan euskara erabiltzeko korrontearen aurka ibili beharra dagoela irudikatu nahi izan zuten protestan. Herri mugimenduetako eta eragileetako euskaltzale aktivistak osatutako Guka mugimenduak Bizkaiko hiriburuan euskaraz bizitzeko dauden zailtasunak eta aukerak ikusarazi ditu. Deustuko metro geltokian egin dute protesta, eskailera mekanikoaren norabidaren kontra, Bilbon euskara erabili ahal izateko korrontaren kontra aritu beharra dagoela nabarmendu nahi izan du Guka Bilboko euskaltzalen plaza askeak eta gogorarazi nahi izan dute euskara erabili ahal izateko dauden trabak une oro sufritzen dituela Bilbon euskaraz bizi nahi duen orok. Horiek horrela, oztopo horietako batzuk irudikatu dituzte, hala nola euskarazko aisialdiaz gozatzeko zailtasunak, administrazioan beti euskaraz hartatuak izateko mugak, euskaltegietako ikasleek euskara praktikatu ahal izateko guneak aurkitzeko dituzten oztopoak, edota hiriko merkataritzan eta zerbitzuetan une oro euskarazko harremanari eusteko ezintasuna ere. Era berean euskararen aurkako oldarraldi judiziala ere salatzeko aprobetxatu dute ekintza. Gukak gogoratu nahi izan du Bilboko mugimendu euskaltzaleak eta euskaldun komunitateak arnazguneak eta euskarazko harremanak zaintzeko espazioak eraiki dituela azken urteotan eta horren erakusle dira kulturgintzan, aisialdian, hezkuntzan, jai batzordeetan edota komunikabideetan besteak beste euskaraz lasai aritzeko sortutako guneak. Badirudi arazoak ditugula atzeko pantaila, baina aurrera jarraituko dugu albisteekin. Nafarroan foruzaingoak euskaraz informatua izateko eskubidea urratzen duela baieztatu du behatokiak. Izan ere sare sozialetan gazteleraz soilik informatzen duela salatu du hizkuntz eskubideen aldeko erakundeak eta hori 2017ko 103 foru dekretuaren aurka doa.
Energia berriztagarrien inguruko makroproiektuak aurrera doa Araban. Oraingo honetan, Mendia Wind konpainiak azaldu du gaubean parke eolikoa eraikitzeko interesa. Mendia Wind enpresak gaubean Arabako mendialdeko udalerrian parke eoliko bat eraikitzeko baimena eskatu du. Energia matrizea dibertsifikatu eta karbono isuriak murrizteko helburuarekin. Parkeak 6 haize errota izango lituzke eta 43,2 megawateko potentzia izango luke guztira. Eskualdean energia eolikoa sortzeko gaitasun handitzen lagunduko lukena. Aldi berean San Miguel ISFV enpresak beste proiektu bat aurkeztu du Araban, oraingoan eguzki energiari buruzkoa. 3 parke fotovoltaiko lirateke, Gasteizen eta Arratzua Ubarrundian kokatuak. Guztira 6.480 eguzki panel izanik, parke horiek 4 megawateko potentzia kombinatua sortuko lukete, iturri garbi eta iraunkorragoetarako trantsizio energetikoaren aldeko eskualdeko beste apustu bat. Hala ere, energia berriztagarriak sustatzen dituzten proiektu batzuk zailtasunak ere badituzte. Arabako Foru Aldundiak duela gutxi baztertu zuen Laminoriako parke eolikoa delarik honen adibide. Arraia Maeztuko udalerrian eraikitzekoa zena, ingurumenean eragin zitzakeen inpaktuengatik atzera bota zuten. Ramiro González, ahaldun nagusiaren hitzak ekarriz, eremu berean parke fotovoltaiko bat garatzeko aukera aztertu da. Harrobi bat den horretan, giza jarduerak aldez aurretik aldatutako lur bat baita. Aukera honek energia sortzeko espazioa aprobetxatuko luke, ukitu gabeko eremu naturalei kalterik egin gabe. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak espioitzagatik zigortu du enpresa bat. Izan ere, konpainiak detektibe bat kontratatu zuen bajan zegoen langile baten nondik norakoak jakin ahal izateko. Arabako ostalaritzan grebarako deia egin dute datorren abenduaren 5 eta 7 sektoreko hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dago duela urtebetetik. Hala ere, badirudi datorren abenduaren 14an berriro elkartuko dela mahaia. ELA, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek abenduak 5 eta 7an izango den Arabako ostalaritza sektoreko greba deialdia helarazi dute. Helburua patronalak hitzarmen kolektiboaren negoziazioan aurrera egitea dela jakinaraziz. ELA, Komisiones Obreras eta UGTek aitortu dutenez, SEA Arabar elkartearekin egindako azken bileran, sindikatuek soldatak 2024 arte eguneratzeko eta egiteke zeuden gaiak 2025erako uzteko trantsizio hitzarmen bat proposatu zuten. Hala ere, patronalak sektoraren baldintzak okertuko zituen proposamena aurkezterekin batera, aurrera pausorik eman ez zela salatu zuten sindikatuek. ELA, Komisiones Obreras eta UGTek beren aldetik, ostegun honetan bileran aurrera pausoak ematea espero dute. Horrela ez bada, abenduak 5 eta 7 deituriko grebak aurrera jarraituko duela plazaratuz. Sindikatuek lanaldia nabarmen murriztea eskatu dute. Gaur egun, 1756 ordukoa baita. Raiderrek eta pisuetako garbitzaileak dituzten arazoak konpontzeare eskatzen dute. Hala nola, soldata prekarietatea, kontratu arazoak, indemnizazio ezak eta bar. Gainera, sektoreko hitzarmen berriaren esparruan galdutako erosteko ahalmena berreskuratzea exigitzen dute. KPI-ari lotutako soldata igoera bidez, akordioa sinatzean 15,3ko hasierako igorarekin alegia. Pero horretan, LAB sindikatuak ez du deialdiarekin bat egin, haren esanetan gainerako sindikatuek atzean utzi dituzte gai oso garrantzitsuak.
Miren Arzaius historialari eta komisarioa izango da Bilboko Guggenheim Museoko zuzendari nagusi berria. Museo honen patronatuak izendatu zuen atzo Arzaius Juan Ignacio Bidarteren ordezkari. Izan ere, Bidarte aritu da orain arte zuzendari lanetan. Azken hilabeteotan osaturiko hautaketa prozesu baten ondorio da Arzaiusen izendapena eta datorren apirilaren batean hartuko du kargua. Kultura agendarekin dator gaurkoan ere gure kolaboratzaile Irati Agrazkoenaga. Ane Rearrik argazkilaria gure bazterrak argazki liburua eta izen bereko erakusketa aurkeztuko ditu aste honetan Donostian. Hain zuzen bihar izango da liburuaren aurkezpena eta ostiralean azaroaren 15ean berriz izen bereko erakusketaren irekiera izango da iluntzeko 7:00 Okendo kulturetxeko areto zaharrean. Bertan Donostiako udalaren musika eta dantza eskolako ikasleek txalaparta joko dute. Ane Rearrik artistaren gure bazterrak argazki liburu honetan hainbat motatako ilustrazioak eta argazkiak topatu izango ditugu, ez ilustrazioak argazkiak barkatu 35 urtetan zehar Euskal Herrian egineko argazkiak hain zuzen. 1930ean Ane Rearrik Estatu Batuetako ekialdeko kostaldea utzi eta urtebete eman zuen Ipar Euskal Herriko eguneroko bizitzari argazkiak ateratzen. Eta bertan denbora gelditu dela ematen du. Horregaitik benetakotasun eta garbitasuneak harrapatu nahi izan ditu argazkilariak. Argazki liburuarekin batera Rearrikek izen bereko erakusketa esan bezala aurkeztuko du eta horretarako argazki erakusketa hau bisitatzeko aukera izango dugu ondorengo egunetan. Ikuspegi feminista euskal antzerkian txertatzeari buruz hausnartzeko topaketa antolatu dute, azaroan 29ean ostiralean, hemendik biestetara, Oiartzunen. Topaketak hainbat jarduera izango ditu hala nola, lansaioak, bazkari partekatua eta ideiak eta esperientziak trukatzeko mai ingurua. Saiotako gaien artean, nabarmentzekoak dira antzerkiaren eremuan espazio feministak sortzea, profesionalen arteko sareak indartzea, eta kultura politikak eta inklusioa euskal antzerki gintzan. Euskal Herriko antzerkizale elkarteak, EASE diritzonak, antzerki gintza feminista baterantzko izeneko jardunaldia antolatu du Oiartzunen, esan bezala honetarako, duela urtebete garai honen antolatu zuten bezala, antzerkian ikuspegi feministak duen garrantzia baita ere kontutan hartzeko. Gogo eta prozesu batean murgilduta egon da EASE honetarako eta egun horretarako azaroaren 29erako egitarau zabala eta interesgarria antolatu dute helburua beti euskal antzerkigintzaren egungo egoera ikuspegi feministatik modu kolektiboan aztertzea izanik eta batez ere antzerki inklusiboago eta konsienteago bat sortzeko aukera eta erronkei erantzunez. Orduan, harreraren ostean, 11 izango da, 12 ongi etorri ekitaldea egingo da eta gaiaren aurkezpena, ondoren etenaldia, eta ordu batetik aurrera lan saioak egingo dira gaikako taldeetan.
Eta amaitzeko, arte eszenikoen musikegintza jaialdia Bizkaiko 9 museotara helduko da. Jaialdiak azaroaren 16-tik, larunbatetik, datorren urteko ekainera arte eskainiko ditu ikuskizunak. Bizkaiko museoetako arte eszenikoen jaialdia azaroaren 16an esan bezala Bilbon abiatuko da. 4. edizio honetan misterioa, antzerkia, dantza, itzalen laborategia, klaunak, zirkua eta kontzertuak eskainiko dira. 2025ko ekainera bitartean, ekitaldi bakoitza kultura modu parte hartzailean bizitzera gonbidatzen gaitu ikuspegi berri eta aberasgarri batetik antolatzaileen esanetan. Musikegintzaren bidez museoak beste era batera erakutsi nahi dituzte eta aldi berean Bizkaian arte eszenikoen arloan dagoen anistasunaren erakusleioa bihurtu. Musikegintza arkeologia museoko fatxadanen argistapen berezi batekin abiatuko da, ostiral honetan, azaroaren 15ean, eta azaroaren 16an berriz, larunbatean Bilboko museo horrek hilketa bat argitu beharko du. Mikel Santiago idazleak diseinatutako misteriozko joko baten bitartez. Joko horrek normalean bizitatzen ez diren museoko espazioak ezagutzeko aukera eskaintzen du errudunaren bilaketa horretan. Publikoak asmatu beharko du beraz, nork egin duen hilketa. Musikegintza Muskizko El Probaleko burdinolara ere iritsiko da, datorren urteko martxoaren 15ean, A Film to Kill For filmaketarekin bertan ikusleek ekoizpen etapa guztietan parte hartuko dute, makillajetik hasi eta azken ediziora arte. Balmasedako Enkartada Fabrika Museoak bestalde, dantza emanaldia eskaineko du, martxoan baita ere, eta Osa eta Mujica konpainiak bueltaska aurkeztuko dute. Hau guztia esan bezala datorren urteari begira, baina ostiral honetan dagoeneko emango diote hasiera. Azaroaren 16an tokian tokiko ezaugarrietatik abiatuta lurraldeak konektatu eta 360 graduko Euskal Herria erakutsiko duen ekimen bat antolatu du gure eskuk. Herri ekimenaz hitzengo digu gaurkoan Josu Etxaburu bozeramaileak. Ongi etorri Hamaika telebistara, Josu. Eskerrik asko, gonbidapenagatik eta eskerrik asko aukera emateagatik, gainera ikusentzunezko maratoi honen berri emateko. Bai, esan bezala, maratoia antolatu duzue, baina aurretik hamarkada bat baino gehiago egin du gure eskuk herri libre baten bidean borrokan. Askok 2014an erabakitzeko eskubidearen alde egindako gizakatea dugu gogoan, eta Espainiako bueltan zein ospatu berri den Behobian ere izan zarete presente. 10 urtetan gauza asko aldatu dira, baita gure esku ere? Nola ez? Gizarte bat aldatzen baldin bada, herri ekimen hori eta herritik sortutako ekimena izaki, derrigorrez aldatu beharra badago. Duela 10 urteko gizarteak eta gaur egun bizi dugun gizarteak ez du gauza asko aldatu dira. Gizartean oro har eta norbanakoetan ere, hau da, gu geu ere aldatu gara. Tartean, duela 10 urteko gizartea ez dugu, gaurko gizartea, gogoratu duela 10 urteko gizartean, gizarte gatazka zerak baziran, eremuak eta baziran, eta gero beharrezkotzat jo gendun bere garaian horrelako herri ekimen bat, desberdin pentsatzen genuen eremu bat izango zena, eta 3 zutabetan oinarrituko genuen eremu bat izatea, eta da herri bagara, herritarron garaia da, eta baita ere erabaki nahi dugu. Eta 3 zutabe horiekin hasi ginen bidea egiten, eta nola baita ere bideo hori aipatu duzu moduan oparoa izan da, eta gainera eskerron ez baino ezin gara agertzen garen bakoitzean Euskal Herritarrek emandako babesagatik. Guztiok sortu dugu eremu hori, gure esku eremua. Eremu, denontzat erakargarri izan daitekeena, denontzat topagune izan daitekeen eremu bat, eta denok, desberdin pentsatuta ere, erabakitze eskubidearen alde egonda, lasai hitz egin dezakeguna, eta hortik,
etorkizuneko Euskal Herri bat irudikatu. Helburu batek batzen gaitu Euskal Herritarrok eta esan bezala egoera aldatu da berez, gure gizartea aldatu da berez, kamaratzean COVID-az ere hitz egin dugu, eta borroka egiteko moduak ere aldatu direla esan dugu, kokatzen da gaur egun gure esku eraberritze horretan? Eraberritze horretan ikuste guretzako klabea izan zala itsasargiaren prozesua. Eta horretan, gure eskuk erabaki zuen duela pare bat urte egindako hausnarketa hortan, birpentsatzea. Gure eskuk zer paper jokatu behar zuen gaurko gizarte honetan, eta beti ere, burujabetza prozesu horretan, zer nolako laguntza eman diezaiokegun hain zuzen burujabetza prozesu horri. Eta hor aurrena aipatu genuena zan, gu geure burua eragile soberanistazat jotzen dugula, badakigula buru jabetza prozesua luzeak izaten dirala, herri guztietan ala gertatzen ari da, eta sarri askotan hitz egiten dugu 10 urte pasatu dirala gure esku, baina 10 urte buru jabetza prozesu bat aurrera eramateko ez da ezer. Beraz, horretan agertu zira baita beste elementu batzuk, eta esate baterako basan gugento zen, zarri askotan gainera aipatzen da, horreneko gizakatea, edo bigarren gizakatea, edo beste batzuk akaso Zurriolan egindako mosaikoetan, edo Pirineoak argistatu genuen horretakoa. Hau da, gutariko bakoitzak gure eskurekiko pantaila desberdinak ditu. Batean, ume zenean gurasoekin atera zalako aurreneko gizakatera 2014an, guzti hori ondo, baina gero bai ikusi dugu baita ere, komunitate zentzua ere indartu behar dela. Ze gaur egunera arte, iritsi baldin bagara, Euskal Herria eta Euskal Herritarrok komunitate zentzuari eutsi diogulako da. Eta norbanako kerietan, denbora gehiegi emateak, ahuldu egiten du espazio hori. Eta bazela garaia baita ere berriro herritarron ardura hori berreskuratzen hasi eta horri eutsiz aurrera egitekoa. Beraz, hor baziran hainbat elementu, eta gero beste elementu bat basan baita ere lurraldetasunarena. Eta da, ezin dugu ahaztu, eta hori ere aipatzen genduen itsasargian, gure esku 7 lurraldei begirako proposamen badala. Euskal Herri, 7 lurraldez osatutako Euskal Herri bati begirako proposamena dela. Beraz, hor loturak eman behar dirala lurraldeen artean, elkar gehiago ezagutu behar garela, sinergiak elikatu behar ditugula, eta hortik ere eraikitzen dela herri bat. Hau da, oinarritik eta gainera jakinda gurean 11 ekimen badirala batean da bestean denak burujabetzari begiratuz. Alaxe da bai, esan bezala, hainbat ekimen egin dituzue, 11 ekimen egin dituzue herriz herri, eta herriz herri sortu izan dira taldetxoak ekimen horiek aurrera eramateko, komunitatean nola ez, eta egoera kontuan izarik, norbanako tik komunitatera pasatzerako bidean erronka handia dugu aurrean, ez da? Bai, handia da, eta gure nahia eta alegin guztia jartzen ari gara, jendarteari hori adierazten, hori adierazi nahian. Benetan, aurrera egiteko garaia hauxe dela. Etorkizuna eraikitzen gaurtik hasten garela. Ez dago begiratzerik pentsatzen norbaitek etorkizuna eraikiko digula. Etorkizuna gu geuk eraikiko dugu, eta etorkizunen aurreneko harria, egunero, oraintxe bertan egiten ari gara. Eta ardura hori, nik uste kolektiboa dala, eta kolektibo izaera hortan hartu behar dugula guztiok, eta guztioren indarra beharko dela, hain zuzen ere, izan ginenetik edo garen honetatik ere, elkarrekin eta hortara dator baita ere herri libre bat gureskuk 2 urtetarako planteatzen duen herri ekimen honetan, baina jartzen dugu herri libre bat eta elkarrekin erabaki. Beraz, bai gustatuko litzaiguke guztiok, Euskal Herritarrok, bizi dugun abagune honen garrantziaz jabetzea,
eta elkar hartuta, eztabaidak eztabaida, gogoeta, iritzi, baina aurrera egitea ezinbestekoa dugu, herri gisa. Bide horretan, oraingoan, bagara ikusentzunezko maratoia antolatu duzu, aurkeztu duguzu pixkatxo bat gehiago. Bagara maratoia da, eta azpian gainera jartzen diogu 360 gradu, zergatik? Hasteko bagarak egingo duena da 12 ordutako ikusentzunezko erraldoi bat. Eta ikusentzunezko hori lotuko du, edo ikusentzunezko horrek lotuko du Euskal Herria guztia bera gehi diaspora. Ezin baitu guaztu. Hortan ere, milaka euskaldun batzuk badirala, beste lurralde batzuetan bizitzen, Euskal Herriarekiko atxikimendu osoarekin. Beraz, egingo duguna da horregatik jarri diogu 360 gradu. 200 bat bideo jaso ditugu, herrietatik. Eta 12 ordutan, denak ikusteko aukera eukiko dugu. Denak ikusteko da denetatik ikasteko. Ze hainbat herrietatik bidali dizkiguten bideoak ikusten direnean, asko ikasiko dugu. Ze asko eta asko dira, herriaren izaeratik, eta herriak zer egiten duen herri horrek bere izaera hortan, edo nola iritsi den izaera horretara, adierazten duten hainbat eta hainbat bideo daude. Beraz, ikasteko aukera ere eukiko dugu, eta uste dugu hori ere modu polita dela komunitatea egiteko. Eta komunitatea egiten joateko. 2 gizakate egin genituen, 2 gizakate presentzial. Eta milaka lagun elkartu ginen hor, gainera elkarri esku eman da jakin gabe, nori ematen genion eskua, zarritan. Beraz, konfidantza zubi batzuk hor sortu genituen, desberdin pentsatu, eta hala ere eskutik helduta guztiok. Eta orain egingo duguna da, aprobetxatu teknologia berri horiek, digitalki, Euskal Herri oso bat irudikatzeko bideoa, eta nola ez, gero, egingo ditugun, hiriburu diferentetan egingo ditugun ekimen kulturaletan, eta horretarako ere deialdia eginez jende animatu dadin. Esan bezala, hainbat bideo jaso dituzue, hainbat 200 gora aipatu dituzu, Euskal Herriko txoko ezberdinetatik eta agian diasporatik ere bai? Diasporatik jaso dugu Argentinatik. Begira. Ez dira gehiegi, egia esateko, baina badira esanguratsuak. Eta bada hor ze ariketa zen, eta herri ibili izan garenean honen berri ematen eta helburua zein zen, ariketa zen zerk egiten gaitu Euskal Herritar. Hau da, adieraztera joango bagina beste norbaiti zergaitik nahi dugun erabaki eta erabakitzeko gaitasun hori eskuan izan eta 21. mendetik harago eramango dugun Euskal Herria irudikatu, zer uste duzu edo zer zara zu, nola sentitzen zara Euskal Herritar? Eta hortik, ja, abiatu da, nik esango nuke bideo uholde hau, ez? Eta bide batez esan behar da, eskerrak eman behar diegu, guztiei, ze hemen herri-zerri azelako lanketak egin diran. Asko izango dugu ikasteko bideoen bitartez, gure nortasunaren inguruan eta baita lurraldetasunaren inguruan ere, eta, esan berri duzun bezala, bideoez gain, hiriburuetan ere ekimenak antolatu dituzue, kultura ekimenak konta iguzu. Bai, printzipio zor izango ditugu ekimen diferenteak, goizean goiz hasita ja 10:00 Gasteiztik, 12:00 Bilbon izango dugu beste ekimen bat, eta pixka bat ekimen nagusia edo izango dana, eta gero beste ekimen guretzako ezinbesteko bat izango dana Iruñan egingo duguna. Kulturarekin lotutako ekimen diferenteak izango dira, batean eta bestean izango diranak, inguruetatik hasi, baina musikaz, bertsoz, dantzaz, antzerkiz osatuz joango dira ekimen guzti horiek, eta nik, aprobetxatzen dut zuen etxean egote hau, jende animatzeko.
bertara hurbildu dadin, eta gainera gozatu dezan. Ze 12 ordu hoietan, ekimen horiek zuzenean emango dira. Hau da, egongo da bideokate bat, baina halako batean, amartardiak bueltan Gasteizekoa emateko zuzenean, horreten bat egongo da bideoekin, eta Gasteizekoa bukatzen denean berriro bideoiekin diegu, eta horrela osatuko dugu 10-etatik 10 arteko tarte bat. Kate digital bat dela esan genezake beraz? Kate digitala da, nik uste herri kate digital badala, herriek egiten dutelako, lurraldeek egiten dutelako, eta hor badago norbanakotik harago doan kontzeptu bat ere, gizakate presentzialetan pertsona ginean, hemen ere nola ez, baina badago beste kontzeptu bat ere lantzen dena, herrietatik ekarritako bideo guzti hoietatik, eta bai, aprobetxatu beharra badago ere, mundu digital hau, eta gero zeinek daki, guzti hau, hemen hasten dena, nik ez nuke esango gaueko 10-etan, azaroen 16ko 10-etan bukatzen den ekimen bat denik. Zeinek daki, honek ez ote duen ekarriko, etorkizun hurbil baten, edo esain hurbilean, baina beste dokumental bat. Aurrera begira jarraituko duzue lanean eta bideo maratoi honek ekarritzakela aurrera ere bestelako ekimen batzuk digitalizaziora salto eginda gainera dokumentaleran esaterako. Momentu berri hontan, fase berri hontan, gazteak ere protagonista izango dira, digitalizazioari lotuta aukera hau da, autu hau, hobeto esan da, digitalizazioaren autu hau, egoera berrira, hau da, gaur egungo gizartera egokitzeko autua izan da, edo gazteengana gerturatzeko autu bat? Lagunduko du. Ziur gaude lagunduko duela. Baina bi gauzak lotu behar dialakoan gaude, esan nahi dut. Badira, sareetan badira gazteak eta ez dira nakain gazteak ere. Eta aprobetxatu behar da eremu guzti hori, mezu hau helarazteko, baina ezin dugu ahaztu baita ere eremu presentzialak, bai? Zeinetan elkartuko garen, zeinetan begietara elkarri begiratuko diogun, zeinetan gogoetak elkarrekin partekatuko ditugun eta ez pantalla baten atzean batzuk eta besteek, beste gozamen bat ekartzen du horrek, bai? Eta burujabetza prozesuan izan behar da eraikitzailea, eta eraiki modu eta era diferenteetan eraikitzen da. Eta eremu digitalak lagunduko digu, nola ez, baina ez katoz inolaz ere eremu presentzialei uko egitera, ze bai uste dugu gainera alaxe jaio ginean, eta alaxe iraun nahi dugu. Eta da, herrietan egoten, jendearekin hitz egiten, jendearekin partekatzen, desberdin pentsatzen dugun onartean eztabaidak eta gogoetak egiten, ze argi dagoena da, hainbat eta portzentai oso altu batek erabakitzeko eskubidearen alde dagoela. Eta gero, erabakiko dugu bata edo bestea. Baina euskal herritarrok erabakitzeko eskubidea dugula, nik uste inork gutxik zalantzan jartzen duela gaur egun. Hori ikusiko dugu oraingoan ere azaroen 16an, eta esan duzu presentziak garrantzi handia duela, hala ere online ere ikusteko aukera izango da ekimena, hiriburuetara bertaratu ezin duenarentzat, gurean Hamaika Telebistan ere zuzenean emango dugu, eta baita YouTube kanalean ezaztu, eta aurrera eginda, ezin dugu ahaztu herri ekimena dela zuena, eta hainbat eragilek ere parte hartzea izango dutela, nola baloratzen duzue jendeak izan duen parte hartzea? Lehenengo eskerrik asko, guztiei. Entzun gaituzten guztiei. Bideo honetan
baieskoak jasotzen diren heinean, eseskoak ere jasotzen dira, eta gainera oso modu naturalean hartu behar dira, baina jende askorekin egoteko aukera eduki dugu, eragile diferenteekin egoteko aukera eduki dugu, guztiei saiatu gara, ez bakarrik bagara 360 gradu ikusentzunezko maratoi honen berri ematen, saiatu gara herri libre bat, 2 urteko plangintza baten eta ekimen baten berri ematen. Eta nola ikusten dugun guk gaur egun, abagune politikoa. Nola ikusten dugun, abagune politiko hortan, eragin dezakegun. Nola abagadune politiko horri jarraituta, estatus politiko berri baten eztabaidan zabalik dagoena. Eta hor dagoen horretan, herritarrok zer nola bultzatu dezakegun. Nolatan herritarrok egon behar garen horretan. Guzti hori izan da, eta aukera ederra eman digu, batzuekin eta besteekin guzti hori partekatzeko. Ze ezin dugu ahaztu, bagara orain, ez? Ikusentzunezko maratoi honi buruz hitz egiten ari garen honetan, 16an, gaueko 10etan, ez dela ezer bukatzen. Hau izango da beste mugarri bat, baina beste mugarri bat beste nonbaitera eramango gaituena. Eta mugarriz mugarri da herri ekimen honek, gure eskuk, herritarron ekimen honek, bultzatzeko, hain zuzen, burujabetza prozesu hori. Eta aukera paregabea izan da, eta nik uste oso aberatsa izan dela berton egon garen guztiontzat, eta oso ona dela gainera, oso modu gardenean eta oso modu naturalean, batzuekin eta besteekin hau partekatzea. Burujabetza politikorako bidean, bide honetikoa zela esango zenuke beraz? Nik esango nuke derrigorrezkoa den, edo egitea derrigorrezkoa den bidea dela. Eta, aurrera begira, zer nolako erronkak aurre ikusten dituzue? Bizka bat gurean jarraituko dugu, eta 16an egongo da sorpresaren bat edo beste. Aurrera penik bai? 16an. Ikusi beharko dugu orduan. 16an, bai, nik ikusentzunezko honetan eta ikusle izango direnei esango nieke, momentu batzuetan behintzate adieraziko diren kontu batzuri oso atento egoteko, ze hortik etorriko dira urrengo urratsak aipatzen dudan honetan, eta hain zuzen ere, herri libre bat ekimen horren baitan, eta estatus politikoaren inguruko eztabaida hortan, kasu honetan, gu herri ekimenetik ikusten ari garena da, beste batzu jarri dituzten piezak mai gainean. Eta piezak hortxe daude jarrita. Kontua da, estatutuaren kontuan norbaitek Euskal Herriari zor diola, 29 transferentziz eta hitz egiten den horretan, hitz egin gabe transferituta dauden ekimen horien igaduraz, eta beste kontua da, guk geure buruari zor dioguna. Euskal Herriak eta Euskal Herritarrok geure buruari zor dioguna. Eta buruari zor dioguna da estatus politiko berri bat. Hain zuzen ere, nazio aitortza bat izango duena, estatuarekiko beste nolabaiteko harremanak bideratuko dituena, gure lurraldeen artean kohesioa da inklusioa lotuko duena, eta herri gisa ditugun erronka guztiei erantzun bateratu eta komunak emango diona. Horren bidean lan egingo dugu, eta azkenik bada ikuslei helarazi nahiko zeniekin mezurik? Ikuslei aurrenekoa gozatzeko. Zenik usten, ez dagoela burujabetza prozesuri gozamenik gabe. Eta zarri askotan esaten da, dantzatu, abestu egin behar dugula, jakin badakigu, gauzak ez diala errezak, baina lana egin behar da. Beraz, azaroren 16koa izango da gozatzeko egun bat. Azaroren 17 izango da disfrutatzeko egun bat.
Ze hau bikaina aterako da. Eta ikusiko da, eta ikasiko dugu asko. Eta 19tik aurrera jarraituko dugu herri libre bat, ekimenaren diseinuan Euskal Herriari eta Euskal Herritarrei berriro ere aukera berriak eskaintzen bat egin dezaten gure eskurekin, hain zuzen burujabetza prozesuan elkarrekin erabaki dezagun. Ea ziur egun aparta izango dela azaroaren 16koa eta aurrerantzean datozenak ere herri libre baten bidean. Agurtza besterik ez zaigu falta, Josu, esker mila gurean izatearren. Eskerrik asko zuei, zarri askotan gainera edabideen kontra jotzea erraza izaten da. Eta guk behintzat, zuekiko esker ona baino besterik ez dugu, aukera ematearren, modu honelaxe hitz egiten ari garen modu natural hontan, guztionen berri emateko. Gure esku duela 10-11 urte jaiotako herri ekimen bat, zer nolako bilakaera izan dugun, momentu honetan herrietan dauden taldeak edo gure eskuko kide sentitzen diranak senti daitezela herri libre bateko kide, eta horretan lan egin dezatela herrian, eta lan egin dezatela baita ere gure lurralde guztietan. Eskerrik asko zuei, tokatzen zaizuen aldetik, eta eskerrik asko lehen aipatu dudan moduan, bideoak helarazi dizkiguten guztiei, eta kalean goazela, inork ezer esan gabe, hurbiltzen direnan zaten gu ere gure eskukoa gara. Hori polita da. Polita da, bai, ea laster berri gehiago dugun gure esku herri ekimenaren inguruan, eta, esan bezala ezaztu, azaroen 16an ikusi ahal izango duzue bagara herri ekimena gurean 11 telebistan, baina ezaztu hiriburuetan ere izango direla ekimenak. Online zuzenekoan, bizipen eta proiektu ezberdinak ikusteko aukera izango dugu. Gure eskuko kanalean zein 11 telebistan izango da ikusgai. Azaroaren 16an herri bat bagarela erakutsiko dugu. Eta animatzen zaituztegu ikuskizun presentzialetara joatea, baita online zuzenekoa jarraitzera. Elkartu zaitezte herrietan, ikusi ezazue gure herri ederra elkarrekin, gure herri librea. Euskal Herrian, hoietako pieza txiki bat gara, gure hizkuntza, gure kulturarekin. Sentitu, pentsatu, ekin! Denok elkarrekin! Herria gara, nazioa gara, euskara gara, eta erabakiko dugu gure esku dago! Gure esku dago!